Meow, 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 meow. Kaixo ekipo, zelan gauz, hemen ostabere Iker, zeuekaz, baie, aurko honetan ez duengo berbarik ez historiari buruz, ez duengo berbarik gizartei buruz, urtebeteia ez dutena eskeitzen ez ebez, interneten, eta oingoretan aldatuen apurtxuet gauzie, bale? Bideo hau da aurkezteko zuoi, ametik aurrera, enguzen jolasak. Gelatik ateratzen gara egunero, eta jolastokia oso aspergarria da, ez dakigu zer egin da oso aspertuta gaude egunero. Ke rollo? Alan da, orduen, zerrengu? Asteazkenetan eta ostiraletan, 12:30 ordu batetara, jolasak antolatukuz DBH batentzako. Bakarrik, bale? Bai, esan? Iker, baina nik ez baldin badu nahi jolasetara jolastu eta futbolera jolastu nahi badut, zer gortatzen da? Bale, obligaziorik ez dako zuia etorteko. Alan be, interesgarrez esango zan, hasikerako gunetan, etortie, jolasak, eitzen badatzuia gustado ez, ikusteko, ez da? Horretaz gain, jolasak baino, egun bet, harin hau da, martitzenetan eta eguenetan, bideo bat izangot jolasak azalduteko. Bale, eskerrik asko atentzinu gaitxik eta espero dut aurrik guztie. Venga ekipo, ondo segi, gero arte!